erraiak edo atzamarra zaurian sartu deitu daiteken liburua da berak horrela izendatu du. Erraiaz, liburuak esaten duen bezala, idazlea kasu honetan pertsonaiaren barrunbetan sartzeko ariketa egin du eta oso aurkitutako guztiaren berri ematen digu. Nolabaiteko gustuketa bat izan da. Horretarako oso idazkera luma zorrotzekoa eta intensitate handikoa eta humore garrantzitsu zipristinua ere aurkeztu digu. Esan, kasu honetan argumentua nahiko ez dauka beste guztiek gertatu zaigu inoiz abandono baten zea da. Kasu honetan bikote harreman baten ondorioz abandono bat dago eta Danelek egoera hori aukeratu du barrunbe horietan arakatzeko eta askotan gertatzen da bezala neurosi bat ere agertu da obsesio forman eta obsesio horren deskribapena ematen dugu ez bakarrik bikote bizitzan eta beste puntu asko ditu gizartea, giroa, familiarekiko harremanak, lagunarteak eta nik asko gehiago ez dut esango, nahiago dute, esan alde batetik liburu osoa, intensidade handiz idatzia dagoela, oso euskera aberatzean, errekurso literario asko erabili ditu, bakarrizketa bat da, eta hola esan da ez nuke inoa bizutu naiz, berez ematen du nahikoa gauza astuna izan